Kaixo, ongi etorri Kide Coachingen YouTubeko kataira. Ni nor naizen, ni Alaine naiz, Kide Coachingeko kide bat, eta YouTubeko kataietan agertuko dena. Zer den kide? Kide hizkuntzak ikasten lagunduko dizun lekua da. Zer izango den Kide Coaching kataia? Hizkuntzak, ohiturak, kulturak, eta abar, hurbiltzeko leku bat izango da. Pixkat besteengandik ikasteko leku ezberdin bat. Gustuko baduzue ikusten dozuena hemen, mesedez, subscribe. Akitzue. Maiozue hor klik in, eta jakinarazpenak, bideo bat igotzen dugun bakoitzeko jakinarazpenak jaso nahi badituzue, mesedez emun tink kanpaitxue bebai, bale? Eta holan igoten dugun bakoitzean bideo bat, klink, jakinarazpena duko jatzue. Egoa, Ameriketako, Estatu Batuetako produktu desberdinen dastaketa bat izango da. Hala, nik eskatu dut internetetik produktutxo batzuk, web horri bat konkretu batera, gero erakutzeko zuedana, eta zuekin dako, proba bingo itxut, aber sepentzetan jaten, adieraziko zuet, eta bueno, aber guztetan jatzen. Ameriketako Estatu Batu badie bideoentan, baina bueno, ikusten baduzue beste lurralde bat gustetan baldin bajatzue, edo interesa baldin bakotzue beste lurralde bateko janarixai buruzko bideo bat ikusteko, komentaizuetan utzi eta, nik proba bingot, ez daukot inungo problemaik probetako, bale? Izetia dauko guro zuen lurraldia. Ni lurralde diferentetako produktu gehiago probetan ikustia gure badozue, emun like bideo honei bebai, dolan jakingot, guztau itxo jatzuela. Lurralde diferentiak gure bitxuzue, hori komentaizuetan idatzi, eta lan ikusia daukot, ze lurralde interesena jatzuen. Orduen, gaurko bideoa, Ameriketako Estatu Batuak. Nik erosin hauen tasteofamerica.comen, hemen dauke paketia. Beitu, esan asko erosi, esan ez paketa zandixa. Taste of America, bai? Batek Instagramen ikusiko zauen. Zerako paket politxadan, ez da? Kontuz. Ontsen zabalduko, usto zabalduta. Bale. Ez da sponsoritzauta alako gauzaik, hemen guk ordaintu dakua dau. Bai? Orduen, lehenengo gauzea hori guk erosi gauen. Web horrexan sartu ginen. Abuztuak lau baten eskatu gauen. Eta abuztuak zazpixan heldu zan, mensajeros. Web horrexan jartzen dagoenez, 24-48 ordutan heltzen da, eta iso esan da, bai, oso erraz heldu zan, oso azkarra heldu zan. Mensajeruai buruz ja beste baten ingo berba, oso beste bideo baten ingo berba, mensajeruai buruz, bai. 39 eurotik aurrera bidalketak doa indiez, tasteofamerica.comen, eta, iso esan da produktui buruz nintzen ingo berba, bai. Interneteko horrexan nahiko ondo dau antolatuta, dauketzue sail bat diketan da oinarrizkoak, beste bat gozuak, gaziak, edariak, beste bat glutengabiak, ofertak, beste bat zauen diketan zana summer, udako produktuekin, eta gero, beurei buruzko sekzino bat. Euskeraz ez dau, ketzu erdera, espainolez, bale? Aukeria bilaketak itxeko, argazkixakin, presixuakin, bai, merkiauak daztenak bai, ofertak eta badaz, eta bueno, oso ondo da zailkatuta eta azalduta gauza danak, egixe esan da. Eta nire esan esateatzuten moduan, oso web ona pentsau jaten, eta bidalketia oso ondo egon zan. Saldu ingo, ez da? A ber, eskua sartuta lehenengo gauzia probauko. Zer hartzen dauen, bai? Lehenengo gauzia, hasiko da, hausin bertan da zixa gana, ez da? Bale. Tyrells, hand-cooked English crisps, oso ondo inglesa.
Itu. England. Bueno, Taste of American bideoa probauko. Azken finean ez. A ver, agon sartzen dau. Da, Tyrrells, eskusin jakuak, patata frijitsuak, zapore handikuak, bai, jartzen dau cheddar eta chive. Zaluko. Tipula usaina daukie. Gazta zaporea diela. Jartzen da baina, tipula zapore gaixo daukie. Zaporea usaina barkatu. Zera baina, a ver. Zio, oso amerikanoak, jaleizke, gustora jatia daz. Baina ez daukio lan zapore berezirik. Ura, zapore berez. Hauxe. A ver, mentxen. Honi lagun bati asko gustatu jako. Beratzea noia, bai. Olka amerikanoa txienez. Ez inglesa guztia bezala, ez da. A ber, eta egin beti hauskatzeko problema bat izen dut. Twizzlers! Leire! Zuretako! Twizzlers! Londresen, hauen bila ibili binela, Londresen. Twizzlers! Eta izan, artifizialki Mayuki marrui zaporekuak die, jartzen dau, erderaz jartzen dau, Twizzlers, caramelo masticable con aromas. Bueno, imagina usikien bezala, danetak dauko, bueno, danetak apurtxo bat. Baina, bai, hau bai, erakutzeko nortzuen, a ber, distribution, Enepai, hemen USA jartzen dau, ez da ikusten da oso ondo. Hartzen, USA. Gutxien ez estatu batutatik badator, etorri badator. A ber, ze datorren hemen. Dator, igual beruagatik. Gustua da, hemen beran dizaitzen dabil. Eta solan. Bi plaka bezala, ez da edan urtuta da zen, edo handien. Horretan, orduan, hartuko. Eta, basta. Tiratu ingo. Ja, listo. Eta proba. Hemen zena ba, txikitako erregaliza bezala da, baina nahiko zapore bakua. Bertako regaliza biau bada. Ez dauko lan, azukorri larri besta. Beti pentsatu izan dut. Amerikanok karamelua, goxo-pixak dulzeo ziela, baina haue beste nire pixoki. Haue beste pixoko ere batei dedikatu gotzat, ze... Hau beberak erakutzi zuztan, oso amerikarra, bale? Oso ipar amerikarra dela. Bai, beste ikusten da norbe. USA, Hau palorea, bakitzu zer dan. Milk chocolate. Hau urtuta da. Hau bai da urtuta. Hau txokolatia da. Milk chocolate. Milk chocolate, zeni dark chocolate jataz guztetan. Bueno, hartzekotan chocolate hartuko, baina milk chocolate. Ai, Lorea, zuregatik izango pasan, hau ez namen probauko.
datorren tabletetxo baten, bai, eta ontzak dia holan, holako txiak. Ber, zelan izaten dana holan. Bai, esan bezala urtuta dau, vale, 3 ontzatxo datoz. Vale? Eta ontzatxo bakoitza balako txia izango zen. Ikusten da, bai, ez espero dut. Vale, orduan, a ber. Ni oso espezial naz txokoladiakin. Konparetan goiaz, txokolate amerikano mitikoa. Ona dau. Euko lan kakao zapore fuertiagoa zango neuke. Nik entzun dagokotenan arabera, s'mores, famosuak, ustaiak lauan, independentzia unean, jaten dienak, jarri txokolateak inen bidie. Hori izan, marshmallow nube jamunzito horrek famotuak jartzen dienagoan barkio artean, bai? Urtuta, txokolatiakin, txik, eta txokolate honekin, jan bidiela. Esaten zuztien niri. Ez dakit, egixa dela, baina horrek diolen benetazkoak. Txokolatia, ona. Bokaion jateko? Ez. Nik hau ez nahen bokaion jarriko, merixendetako. Holan, bazkalostian, kafetxo batekin zatitxo bat konpainia itxeko? Bai. Baina bokaiorako dolan bestela gukera biltzen duen bezala, ez? Ez. Akompainamento bezala? Bai, bai. Urrengoa. Urrengoa guguan haukon. Bai. Ikusi da, bai. Emanemsak lekudanetan, ez emanemsak hemen bedadaz, ez? Baina ez emanems daukeu. Barrutik txokolatezko txua dienak, gorrixak, ez? Muñekitua gorrixa dana, nola esateko. Bestia muñekitua horixa dana eta barrutik kakaoetia daroiana. Nik uste otolan supermerkatuetan igual ikusi zen duguena beste badana barrutik crisp antzeko bat daukona, ez? Crisp itxen dauena, bai? Eta beste batzuk bebadaz, oza, variedade handixa dau emanem zenak, ez da? Baina, bueno, Nikolan hemen eskura ez ditut ikusi asko. Orduan, ikusi nagoenean emanemzak pretzelakin, zelan, kombinazio interesantia da. Eta bez gaina jartzen dau, crunchy, salty and sweet. Ikusten da oso ondo, crunchy, salty and sweet. Crunchy, okay. Salty, bueno, and sweet, okay. So let's try, da? Kolore gixotazkoa daz, Kolore gixotaz. Baina, jolin, handitxu badie. A ber, ura. Emanem txokolatia dau, eta hogi koskor bat egongo baldin bazan bezala barruan. Gazixa ez dut zatigartzen inun bezala. Leiro. Eta bakarri falta jako. Bi. Honetako, oso zarronaz. Askotan esaten dut hori, nire bezeroak bidenak. Bakitzu, asko metxia zaituztet. Kusi bideo hau, like, bai? Eta lagunen artian badagatu. Nire zerua dina badagixi, askotan esaten zidu oso zarronaz, zela. Baina, badau leyenda urbana bat, ez da egizan esan, esaten dagoena produktu honek, produktu hau ez dala kaduketan. Mundua maitxuzkero be, produktu hau ez dala sekula kadukauko. Eta horregon gozala jateko. Orban esan aben, ikusen abenean web horri enten zenan, nire zen biot. Proben biot. Eta ustot bide kartza itxuela,
Txenerak utziko zuet, Ez dut bekartzen dabela eta bat utziko tor. Aber, 20 urte barro zelan dagoen. Eta hona bat baldin badau, igual saldo eta dana inkot. Eta igual bideo hau existitzen baldin bada, dirutza irabazikot. Aber, sautzen duzuen. Telebizan bastante agertzen da pelikuletan eta. Twinkies! Sautzen duzue Twinkies? Hemen antzekoak badaz. Diolan, bizkotxo bat, barrutiko lan krematxo bat daukona. Bai? Bueno! Iprobai got. Gauza txarra bat zaurunik behamen jan izan ditugu eta zein gu, ba. Baina bat, eta zatitxo bat, eta fuera. Aterako poltzatik, eta. Bai, esponjatxua, bai. Nahiko pringosito dao, Nahiko pringosito dao, ikusteko zuek. Bai, ikusten da, bai. Tako, marazki izan itxura igual ez dauko lan pixkat platxurrauta dao. Vale? Baina, bueno, bai. Bai, bizkotxo bat, kremakin. Ez dauko vainilla zapore usain aukiko zagoela, espero naben. Merengue testura antzeko dauko malukuak. Merengue zapore antzeko dauko, baina usten dauen zaporia nahiko miketza da. Home, beste zera esagon ezinean, jango neuke. Ez konparau, hemen, Euskal Herri xanto pauseiken bizkotxo krema boiorrikin. Uf. Mi pantera rosa, forever. Fanta zapore pila bat. Eta miretena da bideo bat, dastaketa diferentiekin. Vale? Eta probabiliena da, posibliena da, ni bakarrik esagertzea bideo hortan, bezik eta kolaboratzei txikitxo bat eguentzia. Vale? Ordan, interesatzen baldin bajatzue, ez utzi komentarixua, bale, lotzen moten, emun like. Bai, edo esan, txenez, bai, ados. Orduen oin, azkeneko produktua. Bai, ez postu zinisten be, azkeneko produktua da. Baina konduratu naz, probabliena dela, hau bezizati Amerikarra. Ui, eta gozaten bila familias. Zizengo da. Harry Potterren fansak, zer da? Bueno, zer da, Sautzen duzue, zaunein jatzue? Bai, butterscotch beer, flying cauldron, non-alcoholic, cream soda. Ta bai, gezurren muten badau, Amerikarra da. Beiraren bilen, importado de Estados Unidos. Erdez jartzen dau. Biltan, badoia, Zabaltzera. A ver. Entzun duzu hori, ez da. Iopa. Mantequilla oseina dauko nanek. Kajatik atera barrixa da. Hau suposatzen dut, egon eskero, frigorifikuan, takizeatik susmatzen dut, asko zoizua egon gozala. Baina, zuzenian kajatik atera dut, zagotzuet. Así que, zartzen da, cream soda, a magical brew. Toko alkoholik, Burbujita dauko, bai? Ikusi daulen be, bai? Patatekin nolan konpainia itxeko zona dago. Baina, hau dana bateko, mantekia zaporia dauko, zenbat mililitro die,
355 mililitro. 355 mililitro. Dultzia da, goxua da. Eateko edanik, Ona da, oin. Inoiz jandozue... Inoiz imaginau dozue jatia. Mantekila, gurina, urtuta. Azukre apur batekin ahaztuta. Edo, ez dakitxo, gaieta batzuk, mantekila askokin indako gaieta batzuk inoiz janditxuzue. Antzako parecido. Geixei. Bideo amaitzeko. A ber, trauditxuten produktu, Ameriketako estatu batuetako produktu danetatik, pertsonalki zein da geixen guztu jaten. Oso produktu gutxi izan di, izan da, gure oso beste baten geixau, eskatzea dauko. Mi gustora, probetan dodana. Beti probau bideo gauza barrixak. Hori beti. Ez euki lotzaik, beldurrik ez ezerrez. Beti probau. Dana probau bida. Eta gero ja, erabaki guztara jatzen, ez jatzen guztetan. Ez jaten, gustau. Gutxien, gustau jatena, Twinkies. Twinkies hauek. Bai, takitx. Beste zerbait espero neuan. Eman emzak, pretzalakin. Eman emzak. Behan ez daren goxu godaz. Zesati da duko guzta. Tyrrells. Hau Inglaterrako bideoa grabetan duenean barriro probauko, bai? Ze, Ameriketako estatu batutakoak, argi eta garbi, hand-cooked English crisps, Herefordshire, England. Osa, hankasartzia, Hau, fail total. Alaine, fail total. Baina goxuak eusen, patata normal batzuk beste barik. Goxua! Butterscotch beer, oso ona, bai, baina, larre, niretako empatxante gisa, geixi niretako. Bale? Irabazliak, eman emzak, Twizzerlak, Hershey's, bai, zer esango. Ze onak. Hau oso ona dago. Alako beste bideo bat gustauko, alako beste bideoren bat ikustia gureko baldin mazauien, badakitzue. Bai, eman like. Beste lurralde batetako produktuak ikustia gure baldin bazuen iproetan, komentexuetan, bale? Urrengo bideoa, sandotzuet, fantadaztaketa bat izango dela. Ados, orduan, emun subscribe, bale? Gure horrira izen emateko. Kanpaia emun klik, gure bozue jakina erazpenak jasotzia, bale? Noiz igoten duen bideo barri bat. Like, guzta baldin bajatzuen, eta komentaixua eta nutziko zuena. Ados, jarraitzea daukotzue Instagramen bebai gure ibilbidea, eta abar, Twitterren bebagaz, eta gure zuena, bai? Eta hau izango da, noixian behin, ikusiko zuen arpeixa mendoko laguntxuakin bebai. Ados, espero gustau izana bideoa, oso ondo pasau dut, eta egongo gare beste batek. Agur!